Adibidez, oain kale esaten degun asa hau, ba, garai batean hemen zuain asa edo asa galegoa zan. Claro. Eta hemen ganadu antzako bakarrik egiten zan. Eta oain, totalke Europatik etortzegu, ba, asa osasuntzuna bezala, mimizian aurka, ez dakiz zer, eta ba, beti danik hemen baserritan euki degun asa, ez da? Eta oain kale deitzen diogu. No, bueno. Ba, bale. No? Galegoa ba, vale. Zan, ez? Eta, ba, oi dana, egila da, omito da, ba, oza, hemen bat zeuden gauza osasungarriak guri zaintze zigoenak eta gure osasuna zaintze zuela, eta ba. Guain emateu, o, ez dakin nundik etorritako hasi bat, o, ez dakin nundik etorritako asa bat, gu jandeuna baino osasungarriagoak dia, edo... Ez, gertatzen dena da, ba, ikerketak eta beste toki batzutan egiten dira, eta orduan gero gure gana iristen dira, hango, esango genduke, hango kultibarrakin edo hango variedadiakin. Da, orduan hau da, hemengoa baino pixka bat kizkurtxiagoa da, eta orduan badirudi hau dala kale hori ez da. Da ez hemen beti euki dugu. Claro. Eta bueno, oso garbi da ona da, ikerketak eta oso ondo demostratuta daukate, ba, aza jendia, hau da, brasika generua, ba, aza, azaloria, brokulia, romaneskua, lombarda, hoi danak, gure osasuneako jandezakegun landare dobarazki onenak. Bai, eh? Ba. Oso onak. Orduan, ba, hau sustatzia oso garrantzitsua. Bikain. Orduan, bai, etortze janak egonak dian, baina hemen geneukanak egonak zian. Ba, dudigabe. Eta gero, bakizu, etxekua beti gutxi etxi egiten da, ez da? Hala emateu, bai. Ba, eta hemen berdina gertatu da, baserritarrakin, edo nekazarikin, ez? Ba.